saioa berez sorpresa handia hartu dut, lehenengo aldia da olako zerbait ikusten nuela, oso berritzailea iruditu zait, eta berez goera oso berezia, eta berria sorprendentea, bai. Ikusi da nola, hiru modu daude egiteko, lau, kurdak ere bat zeuden hor. Bakoitzak bere modura egiten du, baina nolabait badago, ez dakit, karrisketan antzeko bat ere sor litekela, ez? Teknika eta, metodologia desberdinekin, argi dago. Bakoitzak badeuka, hemengo bertsolaritzak badeuka hor letrakin eta sakontasun gehiago dauka. Katalanek badaukate horrelako postazun bat, horrela dantza eta musika sartzutela, kurduena berezia da, oso berezia, guztiz ezaguna, eta gero sardoena eukitzea zarata hori fonduan ez dakit, oso berezia da ere, dana niretzat berria izan da, bai, guzti sorprendentia.